Askotan entzun izan doni be, Mikel, baina diozu aurrez iesik egin. Ez aitxe, eskapa. Baina gero, benetan otzean pentsata esatu da nipa. Zu, akaso iesa ez alda? Legitimoa, bertan geratzea, desain. Kritikarekin hasi aurretik gauza bat aitortu behar dizuet. Adinarekin gauza batzuk ikasi ditut, ez gehiegi, baina bueno, batzuk bai. Eta horien artean, pelikula bat ikusteko aurre iritziekin jutea ez dulako ezertako balio. Eta zergatik diot hau, ba, Oier Arantzabalen debuta, suposatu duen margolaria filma ikusi aurretik, egia esan, interesa nuen, baina nagikeria puntu bat bizten zidan, egia esan. Baina, hori da azkenean zinemaren magia, bakoitzaren garunean, segun eta ze historiek, ba, klik egiten duela eta sekulako konexioa sortzen duela. Ba, hori da hain zuzen, Oier Arantzabalen margolaria dokumentarekin gertatu zaidana. Zeu zerren bilen abil, eta ez duten ez topatuten, hori da horrek motio eta oste, pintatuten zei dutera. Errepikatu hori errantzabalek, margolaria ez dela Mikel Urdangarini buruzko dokumental bat. Egia da Mikel Urdangarin protagonista nagusia dela, baina kasu honetan Urdangarin pertsonaien arteko lotura izan liteke dokumentalean zehar, eta bere musika aldiz guztia lotzen duen ba, melodia. Zer nabarmenduko nuke dokumentaletik? Bueno, lehenik eta behin txuribeltz oso txukun batean grabatua dagoela, erritmo aldetik, nahiz eta hasiera batean motel xamara hasi pixkanaka road movie estetikan erabiliz, edo road movie den ukituak erabiliz, Mikel Urdangarin bidaiatzen doan enean, ba, pixkanaka harrapatzen joaten zaitu, eta esan bezala bere musikak ba, zeharo liluratzen zaitu, eta trama barruan murgildu arazi. Nabarmenduko nituzke hainbat momentu dokumentaletik. Alain Urrutiarekin London hiriko Londonai atrakzioan duen elkarrizketa interesgarria, gasolindegian ba, emakume horrekin gurasoen inguruan duen elkarrizketa, nabarmentzeko batez ere esaten den guztia eta esaten ez den guztia. Mikelek berak hausnarketarako jaurtitzen dituen esaldiak, ba, kontzertuen inguruan esaterako, biolin jotzailearen historia ere zoragarri iruditu zait. Margolaria bidaia bat da azken finean, espazioan eta denboran zehar, baina batez ere edozein artista la sortzaileek izan dezaken bidaia bat. Amaitzeko aipatu nahituko nuke konkretuki, spoileretan sartu gabe, amaiera. Amaiera zoragarri iruditu zait, esan bezala, bueno, dokumental osoan zehar bezala, txuribeltza erabiliz, baina kasu honetan margolaria abestia erabiliz, ba, bueno, azken kontzertu bat ikus dezakegu, eta era, bikainean, muntaialan oso hon batekin, nola tartekatzen dituen dokumental osoan zehar ikusi ditugun irudiak, eta batez ere ba, oso hunkigarri iruditu zait, ba, nola sortzaileen inguruko lan bat bukaeran, saldi batekin amaitzen da, bueno, pantalla beltzu, eta ama guztiei eskenia jartzen du, ez? Ba, bueno, sortzaileen inguruko dokumental bat izanik, ba, ama guzti eskaintza, ba, bueno, iruditzen zait oso polita. Beraz, lan oso gomendagarria, oso txukuna, eta momentu batzutan unkigarria.